Gaur bertan jakin dugu Elkarrekin Podemosen zuzendaritzak onartu duela Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskadiko Alderdi Sozialistak aurkeztu diogun azken proposamena Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zerga berrikusteketarako proiektu negoziatu eta harmonizatua aurrera atera ahal izateko. Beharrezko jo izan dugu fiskalitatea eguneratzea errentarik bazuenak babesteko eta gure gizartean diren maila ertaineko errentei ere segurtasuna emateko. Gehien behar dutenak babesteko, klase ertainak eta langileak oinarrizko elementuen hobetzeko bidea eginez, hala nola, etxebizitza eskuratzeko orduan bereziki gazteentzat eta alokairu erregimenean, txikiak eta mendekotasun egoeran dauden pertsonak zaintzeko lana konziliatzen lagunduz, benetako genero berdintasunean emakumeen ekintzailetza sustatuz, edo transizio berdeari eman beharreko bultzadari dagokionez klimaren krisia kontutan hartuz. Eta hori dena egin nahi izan dugu diru-bilketan txarrerako eragin gabe. Hasierako kontaktuak eginda bi alderdi politiko akordiotik kanpo geratu ziren, PP eta EH Bildu, Elkarrekin Podemos baino ez zen proposamenaren edukian sakontzeko prest agertu, mahai gainean bere kezka nagusiak eta alternatibak jarriz. Negoziaketa eta akordio hitzen atzean beste gauza bat eskutatzen zutenek osoko zuzenketa aurkeztu zuten. Batzutan, alderdi politikoak beren interes partikularretan geratzen direnean, herritar guztien onerako dena bilatzeko ardurarik aldenduz, geratu ohi da jokaldia txarto ateratzen zaiela. Eta hori izan da Bilduri eta alderdi popularrari gertatu zaiena. Elkarren eskutik hartuta agertu dira ezezkoaren txokoan askotan bezala. Azkenik, gaur esan dezakegu, Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak bidea hasi dutela zerga eta tributuei buruzko akordio berri bat izateko. Zergen marko berritu bat, 3 lurraldeetan harmonizatua eta milaka zergadunen egoera hobetzea ekarriko duena. Ia 1 milioi bat euskal emakume eta gizon izango dira neurri hauen onuradun. Eusko Alderdi Jeltzalearen, Euskadiko Alderdi Sozialistaren eta Elkarrekin Podemosen babesa jasoko dutelako. Hauze da azken finean politika letra handiz egitea, negoziatzea eta adostea, herritarren mesedeetan egin nahi dugulako. Eskerrak eman nahi dizkiot negoziazio honetan parte hartu duten lantaldei, bereziki nire alderdiko taldeari, Koldo Mediavilla burukidea buru izan duela.